Kaixo, erakutsi nahi dizuet, botan kremaiera puskatuta dagoela. Hau da, konponketa zaila dauka, kremaiera aldatu egin behar da. Ikusten duzuen nola dagoen puskatuta? Ba hori da. Ez dago beste erremediorik, kremaiera aldatzea. Zer gertatzen da, ni neuk gustura eramango nuke zapateroara. Badakit ondo jarriko duela eta lan fina egingo duela, baina niri gustatzen zait nik neuk egitea eta probatzea. Nola egiten dut? Kosturak ez ditut ikutzen. Zeren lana ondo egindaga dago jatorriz. Eta hori errespetatu nahi dut. Orduan egiten dudana da kremaiera zaharra kentzea. Moztuta, baina kontu handiz. Dena ez apurtzeko. Ikusten duzue? Narruaren ondotik mozten dut. Alde batetik eta bestetik. Beko zatia ere kendu egiten dut. Pixka bat gogorra izan daiteke, baina, horizak aldatzi da. Gero kremaiera berri aukeratzen dut. Hobe berdina bada, baina bestelare ez da zer pasatzen. Nik neuk normalean merke ikusten ditudanean erosi eta gordeta edukitzen ditut. Goitik hasten naiz. Kremaiera barrutik sartzen dut eta barrutik josten hasten naiz. Forruari helduta. Puntada sinplekin, ari bikoitzarekin. Tortzala bali makazue, hobe, baina ni neuk ez dauka tortzala ikoin da. Ari normala, bikoitza jarri eta kito. Gero alde honea. Narrua gogorra denez, ez du zuzenia sartzen orratza. Egiten dudana da, dagoeneko dauden arietara josi. Horrela erresagoa da eta garbia gelditzen da. Bestaldia pixka desberdina egiten da. Zapatan tapa dagoelako. Orduan kremaiera ezin du barroa sartu. Orduan kremaiera txoa itetena da, telatxoa doblatu. Eta lehenengo punto batzu jartzen ditut, goitik, kremaiera itxita dagoela. Goian, erdian, behian. Punto hori josita dauzkatenean irikitet kremaiera. Kremaiera doblauta jarraitzen du eta orain zuzenien iten dut goialdea, alde ona. Eta lehen bezala, arietatik pasatzet. Puntada eta arietara josten.
eta oinbai pestainara, barrukaldea. Pestainara jostia, segun pestaina nolako dan, hor ja, igual, zaitasuna dazkatzue. Igual, ezingo ezue josi, oso narrul hori balin bada, orduan kola erabili berko ezue. Hau, kanpoko ezberdina da. Eta orduan erresa izat, jostorra datza, puntada ematia erresa aizat egiten. Eta listo. Azkenien ikusten baduzue, kanpotik ez da nabarmentzen, zoragarri gelditzen da, eta bestien zapatan iguela gelditu da. Zoragarri, guztua gelditu naiz nire lanagin. Gauza bat, bideoak niri hurbiltzen balima naiz gehiegi borroso gelditzez eskit. Balin bat bakizue erabat hau soluzionatzeko eta zuei argiagoa azaltzeko eskertu niko nizuke esplikatzea bideoak mobil normal batekin nahi naiz lanin eta konturatzen naiz gertuko gauzak zaizkitela ondo gelditzen. Bezarka daundi bat eta espero dut baliotsu izatea bideoa.